तेरा मुखड़ा चांद का है टुकड़ा, पतली कमर बल खाए। रूप है सुहाना तेरा, नखरे दिखाना तेरा, दिल को मेरे तड़पाए। हाय जान निकलती जाए। Felix Baltistan Fundazioa ezagutu genuen, tarte hortan informazio pila bat bildu dugu, bikotea eta biok, eta azkenen aurten tokatu zaigu eta suerte izan dugu bidaia egiteko eta bertatik ezagutzeko. Bikoteek voluntario bezala lan egiten du fundazioan, osasun talde baten eta proiektu batzuk eta aurrera emateko derrigorrezko bidaia zen ezagutzeko zonaldea eta lanen hasteko. Eta nik de paso lagunduz beste fundazioko lagunei lagun izanien, argazkilaritza asko gustatzen zait eta aprobetxatu nuen milak argazki ateratzeko eta hemen horietako batzu daude. Ingurua erakusteko, paisaia, jendea, kultura, gizonak, emakumeak, pixkat denetik anez. Eta hilen bukaeran izango den erakusketa eta hitzaldiak aprobetxatuz, herriko tabernan, Juliantuen tabernan jarri nahi izan dut erakusketa argazkiena. Ibidez, argazki honetan ikusi daiteke Jose Bailarako Matxulu herrian nola lantzen duten zelaiak. Hau dira terrazak, garintzako gehienak, baita patata soro batzuk, eta oso ondo ikusi daiteke ze berdetasuna dagoen eta kontrasteak atzeko mendien lehortasuna. Hemen dena berde dago, ubide asko daudelako, dena ureztatzen da kanalen bidez, eta horretik lortzen dute horrelako uztak edo horrelako terrenoari etekin ateratzea. Ikusi daiteke Eskardu herriko azoka edo denda bat, fruta denda bat, ikusi daiteke ze aukera dagoen, ze txukun dago jarrita, baita oil asko, ikusi dut gero etxea bateko, jakafatan bizi dizirik. Gehienetan ez dago frigorifiko aukerarik, orduan hobena fresko mantentzeko, fresko bizirik hil eta jan. Eta hemen ikusi daitezke, jana denda, espezia pila bat eta botatzen dioten janari gehienetari. Goran ikusi daiteke Rawalpindiko zeharrategi baten, gero beste izkinen sastrea, bere zehan traje guztiak ezainez, eta erdin, gilgit herrin, kantera lan egiten. Bertan harrie hartu, granito harrie, eta zatik egin, atzeko pareta egiteko, atzeko pareta egin berria da. Eta azpikalden, harategiko kolan, eta ikusten dugu, polizia azkenen orden pixka jarri behar, bestelatzeon ordenik, eta bestalden, labe baten gainen, txapatio egiten, eta berete hartzen, eta bizketan. Atzekalden ikusi daitekena da Pindiko, Pintzean, Pakistango hiriburu zaharreko kaleak, denak keaz beteta, kaos bat, trafikoa, eta gainekalden azokako raia bazarreko kale bat, gizonezko, gora eta bera, bere erosketa egiten. रूप है सुहाना तेरा, नखरे दिखाना तेरा, दिल को मेरे तड़पाए। हाय जान निकलती जाए।